Egunon, Valentin. Egunon, eneko. Valentin Gabilondo, Gipuzkoarra, baserritarra, gitxegi, ene Gipuzkoako lehendakari hoia, ere bai, presidente hoia, gauzazko, Valentin? Eta aspaldi da ezagutu ginala, Berton ere bai, ni eskola beleko ikuskapenak egiten, eluseko puntan, hementxe gainean. Lehendabiziko galdera, horrendik badaukazu ilusioa okelaren azpi sektorean lanean jarraitzeko? Bai, bueno, badira 40 urte pasa azpi sektore honetan lanean ari nintzala, 84an hasi nintzen araitako behiekin eta ardiekin lanean, eta azkeneko urte askotan, esango genduke, 30 urtetik gora, behiekin eta esango genduke txalak egitzen zen ere bai, eta basoan, eta hori izan da pixkat nire lana. Eta orain ere, esango genduke, ilusio handiekin segitzen dugula, gustatzen zaidalako. Hau azkenean lan bat nahiko bokazionala ere da. Jakin behar dena sufritzen ere asko, eta ez da inoiz erreza izan, ez da izan azpi sektore bat erreza izan denik, eta gaur ere, eneko ire bizita, laino itxua dagoen eta laino asko dagoen egun baten etorri haiz, eta azkeneko urte hauek ere, nahiko lainoakin laino urteak dira. Baina lainoaren ostean eguzkia beti atera izan dek, eta nik badukat esperantza, etorriko diela momentu hobeak, gauzak landu beharko dira, egin beharko dira aurrerantzean ere, da etorkizunean egin beharko dira, eta nik uste aldaketa sakonak egin beharrak badaudela, baino haragi sektoreak herri honek behar du, lehen sektorea zerbaiteati da lehen sektorea, eta herri honek lehen sektorea behar du, eta beharra dauka, eta beti izango dira abeltzainak. Beti izango dira, ez da gero eta errezago izango, gaurko gizartean inteligentzia artifizialak, eta nik uste gauza asko lagunduko dituela, baina lan honetan baita ere, badagoela zerbait, behi hauekin lan egiten, urte osoan lan egin behar dezula, eta egunero. Eta gaurko gizartean, ez basarri munduan bakarrik, baizik lan askotan, lanbide askotan, erreleboa falta da, lan askotan, eta basarrian ere, urte osorako prestatuta egotea, ganaduen menpe maila baten, beraien adizkide, baina baita ere, beraien esango duke, zaintza urte osokoa da, eta hori gaurko gizartean eta gaurko gazteentzako, esango duke ez dela erresa, ez? Ik Valentik hori erreleboren nahi nadakak, ez? Zeme ikusi ditor, ez? Bai, nire kasuan, bi zeme ditut eta zeme gazteena, txikitatik ganadu zalea izan da, eta basoan ere, esango genduke, ilusioa handia eukiduena basoan lan egiteko, eta orduan, nire kasuan, esango genduke, errelebo hori badagoela, ez? Berak ikasketak unibertsitatean bukatu zituenean, aurretik ere asko laguntzen zidan, eta gero, hemen dago, ez? Baina asko gustatzen zaiolako, eta, pixkat, esango duke, mentalki prestatuta, hasiera baten behintzat dagoelako, urte osoan lan egin behar duena. Baina gaur, bai arategi munduan, bai edozein lanbide ikusten baditugu, arotzak falta ditugu, irentxeroa falta ditugu, eta orduan, basarretarrak, baita ere ez da erresa izango. Baina, pentsatu dezagun, lehen esaten duen bezala, laino urte hauek ostean eguzkia aterako dela. Eskerrik asko, Valentin, erantzunagatik.